Urriko osoko bilkuran bildu proposamen bat aurkeztu zion gobernu batzordeari. BBK-ak Santo Tomas azokako postuak emateko erabiltzen dituen irizpideak beraztertzeko eskatuz. Proposamenaren helburua hauxe zen, finantza erakunde horretan kontua izatea exigitzen duen baldintza kentzea eta beste baldintza batzuk bete araztea. Hau da, bertoko ekoizleak izatea eta jardunean egotea. Gainera, postuak ematean nekazaritza ekologikoko produktuei eta ekoizle gazteei lehentasuna ematea proposatu genuen. Osoko bilkura horretan salatu genuen bezala, Santo Tomas azoka baserritarren eguna izatetik BBK-ren festa izatera igaro da, era bat pribatizatuta baita. Finantza erakunde horrek gizarte ekintzaren bitartez azoka antolatzen du eta bere baldintzak inposatzen ditu bertan parte hartzeko. Osoko bilkura hartan, gure proposamena atzera bota zen EAJ-ren gehiengo osoari esker. Bere alderdiaren ezezkoa argudiatzeko, obra eta zerbitzuen zinegotzia den Sabas jaunak, esan zuen gu ematen ari ginen informazioa ez zela egiazkoa. Eta BBK-ak aurten azokan parte hartzeko baldintzak eman zizkiola. Sabas jaunaren hitzetan ez dago BBK-an kontua izateko baldintzarik, ez asignazio ekonomikorik, ez beste baldintzarik. Hori alaba da, aurtengo Santo Tomas azokarako eskaera horrian zergaiti dago laukitxo bat zeinetan ekoizleek BBK-ako kontuaren zenbakia jarri behar duten. Sabas jaunak esan zuen egia bada, hau da, ez dela beharrezkoa BBK-an kontua edukitzea, zergaitik agertzen da laukitxo hori inskripzio horrian? Bilduk uste du Sabas jaunak ez zuela egia esan. Gainera, Sabas jaunak eta gobernu batzordeak ez dute postuak esleitzeko prozedura ezagutzen eta BBK-aren esku uzten dute, eta hori oso kezkagarria iruditzen zaigu. Izan ere, horren ondorioz, finantza erakunde batek erabakitzen du nork hartu alduen parte azoka horretan eta nork ez, eta BBK-ak nahi dituen baldintzak ipin ditzake bere onurak eta irabaziak lortzeko. Hori dela eta, gobernu batzordeari eta Sabas jaunari behin eta berriro eskatzen diego urriko osoko bilkuran hartutako konpromisoa bete dezatela, hau da, aukerak eta prozeduraren gardentasuna indartzea eta udalak zuzen-zuzen ikuskatzea Santo Tomas azokako postuen esleipena, Bizkaiko udalerri gehienetan egiten den bezala. Halaber, gobernu batzordeari eskatzen diogu baserritarrak lagun ditzala eta horretarako ekoizleen eta kontsumitzaileen arteko salmenta harreman zuzenak garatzeko ekimenak susta ditzala. Hori lortzeko bide bat kontsumo taldeak eta uriko merkatuetan bertoko nekazaritzako produktuen salmenta bultzatzea izan daiteke. Norabide horretan Erriberako merkatua bere zabaltzearekin aukera ezin hobea izango litzake. Hori guztia kontuan izanik, gobernu batzordeari eskatzen diogu baserritarrekiko kezka ez gauzatzeko Santo Tomas eguneko azokan soilik, baizik eta egun guztietan, urteko 365 egunetan. Instituzioek baserritarrak albo batera uzten badituzte, egunen batean ezinezkoa izango da Santo Tomas azoka egitea, ez delako baserritar bat bera ere egongo.